Bueno, ba, aldiaz aparte sentsazio honak, ez? Ikusitxe ze itxasoan, ba, alde hori lortzi, ba, uste dut asko nahi dabela esan, ez? Guk oso estropada hon bat egin duen, eta horretxeaz gehatzen gara bat ez, ez? Ez aldiaz, sino que ba, 19.05 bat etxi ba, gaur egunin asko kostaten da, eta uste dut ba, horretxe behatu gitzauela aldia aparte dela. Eta. Bueno, lasai itxasune baino, gexau, ara igual konfixantzi, ez? Azkani lasaiotik ez da, eta kontxan gitxiagoa, ikusitxe ba, zema aririok hauen, ez? Lasaitasune baino era konfixantzi, ba, geure lana ondo inezkeo, ba, irabaziko belako, ez? Hori konfixantzi bak hau. Baina, bueno, lehengoko igandeko lanak, ez da usi urtatzen biharren inbe emaitu hori lortuko zunik, ez? Orduan, ba, horretxetan gabiz lanin. Azkan ninguk bigarren domek ame bestez edo zein estropada moruna frontako, irabaztea, abantaia horrek alde bateala eta ze ez dut uste horrek asko aportatezkunik. Eta gero momenturen baten ba, abantaia hori horrei begire onbi ba, ba hori xixi amora momentu ez. Baina ordura arte prinsipioz ba, beste aurreko domekako plantamentu bardina. Azkanin abantaia horiei huelti moteko ba, itxaso txarrin betire posibilidad handizago akazu ez. Guk zeneiko genduen ba, aurreko azteko kondizinioi bardinak. Ez itxasuaz txarto biliko azelako, baina holan ba, sorpresak itxeo bango zilako ez. Eta ba, itxasun ba, nik eta bueno, ekipu guztoko estroparak egin izan dugu eta asko gustaten asko itxosu, baina bueno, ikusitxe ze lekutan gazen, ba, nasero ba, evidentemente ba, itxaso hon bat nomekako.